Hitz egiten didazu, baina ezin dizut entzun. Hilik dago, 40 minutuko muxua eman didan kabledun salataria. Impotentziari irribarre bat irabazi diozu. Kristal kolpatuak, lagun banatuen sintoma, zutaz betetako laukidun poltsa bat, eta 800 mendeku kilometro berrirore egiteko irrikitan. Bertsoa. Eta gastua, haunitz gastu. €50 madarikatua! Estelista baten batzen naiz, kaos batzen, derrepente Mireia eta nahi bukatu genula hilabete baten 3 aldiz juten, zer? Aste bat bai, aste bat ez, aste bat bai, aste bat ez, 3 aldiz. Ja. Denbora gastua eta... Eskuntua eta bestea, presoaren. Bai. Dispersioak berari afektatzen, ez guk egin behar dagoen distantzian. Hombre, pentsatuko hortan eta, baina asko ere nik usten da, zure kulturatik edo jendarte pentsatzeko modutik oso diferente batera pasatzea. Eta ez dakazu hori telebista irratia euskeraz, ez dakazu periodikoak ere tarratzu pilo bat. Bai, zure herritik edo zure mundutik oso aparte. Ateratzen zaitu. Eta gero eta horrutiago, Sevilla baina, me lo junta, pixa.
A ver. Orduta 25 minututan. Pobre gordo. Pasai goia suntzierra. Bai. Bueno, trato, Nola da? Poliki jumo naiz, poliki Oain marrazoan, kebruneko. Gaina radarrak eta pilo bat daude. Hola, pixkat behatu hola tensioa nola etzeko. Ba, ezakit historian ematen. Nola ez ez? Eta hoi dira. Autobiak eta hori. Bai, ba. Berrogei minutu ez da. Eta zenbatera bajatu zen. Ordin maximísimo. Bai. Ba, jod. Aurrera, Hemen da erdiko berrian jarrita, Bai. Gozak, baino. Bai, nik euskate. Zego, gero bitartean jango ditugu bokatak eta kafe batekin sartu eta jazta. Segi, lasai, emixatu duzuela. Du segi hemen, Ego eta sortzi da, Bai. Ego diatortzen zarean, ez barri ikusten nondik andan, Zaila da, Nahi kondo ez, utzi gute demoratela. Ez dut impresioak diola mota. Bueno, bai, mota oso ameno. Beti, bai. Bixita egiaz. Beti tenda motza. Guztizita Martin. Ondo? Bizmotxo eta orain depresibo buelta luzea dalako. Bueno, abestuko dugu pixkatu, zer. Abestuko dugu pixkatu. Bai. Zer. Bai, hola depresioak eta. Zer larretan gure peleko hartzainan. Luzerekin ez nitu.
Laro, busca bien. Lari, laro, laro. Desvariatzen ari da. Ez geralako berandu iritsiko. Bai? Ze esan diate zera ikuskatu dezula artikan? Ze... Donostia iristen. Bueno, iristen iritsita. Iritsita, justu hain zea tunelean, asti garagatik eta gero tunel hortan. Batzi ordu eta erdi. Tenitugu 1018 kilometro. Zer zer. Puta mierda, da? Lotxagarria iritzen zait. Zein bat kontaminatu egon urrengoan bizikletan. Venga. Aio. Venga. Agur agur. Flap, nire igual, baina... Ako recta benetan, burgos Castilla eta gero. Arrioi eta... Eta gora. Susto eman ditela.